Bilbora etorri gara, gaur bilera bat hitzartu dugu Espainiako pensionisten koordinakundearekin. Arazo larri bada pensionistena gaur egun dagoena, beraiekin hitz egin nahi dugu gauza honi buruz, gai hauei buruz, urgentziazko gaia dela iruditzen zaigu, batez ere gainera, gaur egun bizi dugun egoera honetan, hain konfusoa eta hain zaila dagoena, eta uste dugu momentu honetan beharrezkoa dela horrelako planteamenduak egitea, eta badakigu oraindikan kongresua ez dagoela martxan, denek dakizuten bezala, guk kongresuan jadanik aurkeztu ditugu 4 ekimen, eta horietako bat pentsioak 1.080 eurotan jartzea da. Uste dugu hau beharrezkoa dela, eta justkoa dela, eta ez da guk asmatzen dugun zifra bat, baizik eta Europako Karta Sozialaren arabera egindako kalkuloa da. Beraz, egoera honetan, horrelako egoera zailei irtenbidea emateko beharrezkoa dela. Uste dugu akordio bat iristea eta horrelako ekimenak eramateko gure desioa da ahalik eta lehenik kongresua eta gobernua osatzea, eta iruditzen zaigu deitoragarria dela momentu honetan gertatzen ari den guzti hori.